Il écrivait qu'il ne fallait pas laisser les vagues se perdre dans les maisons. C'est les autres bien sages. Nos pagan et nous parler en français. Per ne pas que nous soyons handicapés à l'école. Gau eskoletan, euskeraz armanki ikasi zuenak ez zuen nahikoa belarririk. Hautematen zuena bereganatzeko, liseritzeko eta ondorioz dukitzeko. Mundu hori ez zuen neoiz delegatuko. Argatik deus ez bailitzan, Henrik gero esplikatzen zion, lau aurrideek, handika jasan gabe, situazio politak erdietzi zituztela, estatuko funtzio publiko ezberdinetan, zein jendarmerian, zein irakaskutxan, zein erizaintzan. Haietarik bat mediku bihurtu zen, eta etxeko semeak agertzen zuen eran. Balantzun Parisera joan zen, alabaren tesi irakurketaren behatzera, txapela eskuan, larruari josi bortuko, ardiuzainak sobornako anfiteatro betetzen zuela, bihotzen operatzeko teknika modernoez ari zen François Alaba, esteiez geroztik ez zen neoiz hain fier sentitu, balantzun. Txaloen artean aurkezpena bururatzean François hurbildu zitzaion, Gaixo aita, zerbait konprentuzia, ez duzu araiz loikeriarik erran, etxitela inketa. Bauzia eskontzeko ideiarik, balantzunen azken perpausak Alaba hoa bete hortz utzi zuen, erabat zintzilik, kanpainetako jende horiek esteia beratzen osesionea. Kaskoan hiltzaturik zeramatelako erdikezu. Henry irriz ari zen, itxasertzeko arrain malgu eta zurpail bilakatu, Euskal Elkarteen ordezkariaren zesitzea sohartu gabe.